Hirurogeita trikitilari txapelketak ordura arte trikitixaren soinua entzun gabeko Donostiako jendearengan erabateko eragina izan zuen. Lehiaketa honen ondoren, iauteriak, udako jaiak edo hauen antzeko beste dozein festa dela, trikitixa ezinbesteko kidea izango da. Oizko diana ere, txistularien ordez trikitilariak erabiltzen hasi zen. 70ko hamarkadaren hasieran sartu zen trikitixa Donostia, Gasteiz edo Bilbo moduko hirietan. Trikitixa baserritik hirira jaitsi da. Hemendik aurrera, trikitilariak eta pandero joleak osaturiko bikoteak lorealdi berri bat ezagutuko du. Iñaki Garmendia Lajak, oraindik ere gogoan ditu hirietan lehendabiziko egindako ekitaldiak eta jendearen harrera edo erreakzio ezberdinak. Orduan pasatzen zaren sartzen ginen taberna eta Euskaldune baldin mazi, bueno, txalu eta irrintzili eta dantzan igulazte zin da, eundoko problema da. Kastilan uguta berriz, kriston behirasun celebreitezun, hau eze bitxotei bentzen ere, nunbait haintzan soño diferenti behantzako, etxikoen pehatzen, eta arpegi diferenti guzti zen oso, baina gero pozik gute ginen, Iñaki Garmendia trikiti munduan Laja izenez ezagutzen den trikitilaria da. 70ko eta 80ko hamarkadetako trikitilarietatik adierazgarrienetakoa. Bera bezala azkoitiarra den Landakanda lagun harturik, Euskal Herri guztian zehar ibili dira harin fandango, porrusalda eta gainontzekoak joaz. Barrizuetan ibiltzen ginen dezente, da gero herri maile jende herri handi horietan ez ginen zen zautzen trikitilaria, nola gehiena ginen basarritarak. Orduan ez ginen zen zautzen. Gero hasi zen Plaza Triniaren konkurtsu egiten da, eta horre nahiko indar hartu zuen, trikitilaria hortik azizan moitzen. Orduan hortik gen aurrea hasi ginen, kontxo, etorri galtzate olako herritea pasagaili jotzea goizien da. Bueno, eta tiporta, orduan hasi zen herri handita sartzen trikitilaria dezente. 1970ko txapelketa ondorengo urteetan, publikoaren interesa hazten joan zen, eta 80ko hamarkadan, 7.000 pertsonara ere iritsi zen txapelketako ikuslegoa. 1979 geroztik, trikitilari lehiaketa Anoeta edo Carmelo Balda frontoietara aldatzen da, eta 1981tik aurrera Anoetako belodromoan ospatzen da. Bizkaian, txapelketa lehiakorraren fenomenoa urtebete geroago gertatzen da, 1981an, eta Bizkaiko nekazari azokan egindako lehiaketa honetan, ez ziren falta izan musikoak eta ikusleak. Kepa Arrizabaladak, akordeoilari familia bateko kidea, panderoa jotzea aukeratu zuen, eta bere aita Tomasekin batera, 1981ko trikitilari norgehiagokan parte hartu. Norgehiagoka hau baliagarria izan zen Bizkaian trikitixa berreskuratzeko. Lehen lau, horre, trikitixa egitearen, errumeri asko itxera haure egitearen zen domekatan beha bai. Jolasak edo dutzen egitearen zen haurek. Eta gero, tozan bitarte bat, orkestinak eta egitearen, eta trikitixak esan urteten plazara hemen Bizkain esan urtetan, gitsi urtetan plazara trikitixak. Zer nire gordo tenaz, errementari bere plazio bideola eta 14 urtean lezabara jote zuen zaten, eta pere gero ja mazurti ez editxi hau ja plazatara eta joten, jolazatara eta. Eta horretu zan bitarte harik eta hilo tamarrik gure arte edo, no? Izarantzeko begiak dituzure aurpegiak, hain dira edertako oso, hain dira alai argiak. Ez dago zalantzarik, txapelketek lehia handia sortu zutela bere astapenetik trikitilarien artean. Urteroko zita honetara, trikitilariak beren errepertoriorik bikainenekin joaten ziren. Gustagarri izan zitezen, ez bakarrik epaimaiarentzat, baita Euskal lehiaketa handienaren inguruan biltzen ziren milaka pertsonentzat ere. Txapelketak
ez dira libratu momentuko musika joeren eraginetik. Hasiera bateko fandango harinarin trikitixa porrusalda edo kalejirak urtetan zehar bilakaera jasan dute, melodia propioak jotzeko aukera eskainiz. Hala eta guztiz ere, txapelketa hauen ezaugarririk nagusiena zera da. Trikitixa ezberdinen parte hartzeak publikoaren arreta bereganatzen duela. Jendearen ganako eragin izugarri honetaz, laster hartu ziren disketxeak, eta ordutik trikitixa txapelketak diskoetan argitaratuko dituzte. Momentu batetik aurrera hasten dira grabaketak txapelketekin batera, eta horrekin batera eklosio bat hasten da. Nik uste dut bata ez da horrela besteari gabe, eklosio kultural batetaz ari naiz. Eta eklosio horretan bai diskografikak sortzen dira, editorialak ere sortzen dira, liburu argitalpenetarako, management txiki bat hasten da somatzen, artistak gero eta profesionalago ari dira bihurtzen, komunikabideak gero eta profesionalago bihurtzen dira, eta gero eta difusio handiago hartzen du, eta gogo handiago hartzen du, suposatzen dut, kulturaren inguruan, euskal kulturaren inguruan sortzen diran atal ezberdin guzti horiek. Horrela, bilakaera prozesu honen beste puntu batera iritsiko gara. Trikitixaren musika behin modan jarrita, kalean berreskuratuta, lehiaketetan eguneratuta, irratiz zabalduta eta diskotan erregistratuta, gazteek interpretatu eta ikasi egin nahi dute. Berriz, bueltatu gara trikitixaren berpizkunde berri batera. Lehena, gerra aurrean utzi dugu, eta oraingo loraldi hau izango da berriz, gaur eguner arte iritsiko zaiguna. Bien artean, ezberdintasun handiak daude. Batetik, soinu joleak, doinuak, denbora pasako lekuak eta abar luze bat. Bestetik aldiz, ikasteko moduak. Orain dela gutxira arte mantendu izan den aitzinako era, hau da, soinu joleek ikaslei banaka edo binaka, zuzenean erakusten zietenekoa eta gaur egunekoa. Honetan, akademiek parte garrantzitsu handia izango dute. A ber, hasi. Eskolak eta akademiak funtsezko lana egiten ari dira trikitixaren zabalkuntzan. Duela gutxi arte erabilitako sistema zarra zera zen, zaletasuna eta gaitasuna erakusten zuten gaztei belarriz irakasten zien soinu jole veteranoarena. Zenbait kasutan, ikasleak beraiek joaten ziren maisuaren etxera, baina baserriz baserri joan eta gazteak soinu txikiaren oinarrizko nozioak ikasi arte bertan geratzen zen soinu joleen kasuak ere baziren. Elgeta izan zen Gipuzkoako maisurik popularrena gerra zibilaren aurreko eta ondorengo garaietan. Elgetaz esaten dute berak sortzen zituela bere letra propioak ezarritako agintearekiko maleziaz eta kritikaz beteak. Mardu da, beste asko bezala, akordoi diatonikoa elgetarekin jotzen ikasi zuen trikitilarietako bat eta bere miresle handia. Elgetan jotzen ditzen, noizik behinean, bat neu partian, amabosta honetik behin, jotzen ditzen, utxien pizak da iketzen hon, elduko bat, da hola ibiltze ginean. Pieza bat egitzetia, ua berriz nota gartzen nion. Nota gartu eta goitxien enten gau. Elgeta izugarri honan zan. Hemen izan da, niz ezango ez, honen txuela. Elgeta etxez etxe ibiltzen zen soinua jotzen irakasten. Askotan, baserri batean geratzen zen alokairuan zenbait egunetan. Alokairu eta mantenua guraso eta semeei emandako lezioen ordainetan izaten zen. Lajak, Elgetaren ikasleen azken belaunaldikoa gogoratzen ditu maisu paregabe honen bisitak eta berarekin ikasitako lehenengo pieza. Ni enpeatu nintzen Elgeta
soinu txikileak ustezun hori Tolosan zehola, eta gero Sakabi bialduzin akusteko etxea. Da, eskoitire etorri zanin, galdetu mentzun, bazan, Lajako Andrian altzeon, da, baiet, zantzeola, da. Han etorri zan, aztoain dipini, soinue, da bere katxarroiek, bere erropak eta han etorri zan beti gora, aztoain trasti zitula. Gero gure etxin, hilela huilete pasazituen, nahiak uste. Eta, goizin jakite mendigulta diren duen, da gero hartzaldin, 2 orduela jartzen nahiak uste. Da, behar guztezin, aurrez aurre, guztezin, korrezetea zuk soinu hartutenik, eta aurrez aurre. Da, behar guztizten, lehenengotiak horretzen nahi. Behar guztizten, harina eta. Pontan bizar ustezkun behar, aurrez aurre, martxak eta sueltuak eta trikitixak bizketarrak eta pasaurik eta baltzak eta ere, bai, gara hartan, dana ustezkun, bueno, elketan etzako zan, maixo handi bat, behar Donostire junda ikastazitun, pianistiekin, behar musik etzun, da, gare jotzez skolotak eta ikastazitun, da gero, basarri biltze zan, jendia ikusten, da nik uste mesera handi jentzula, soinu txikizintzako. Mesera handi jentzun behar. Elgera, gazte giltzan, baina, bere lan aldun nahi indaritzan. Bizkaian ere baziren, trikitixa irakasle oso onak. Besteak beste, Goti, Karakol, Rufino Arrola edo Orominoren kasua. Hauek guztiak interprete ezin hobeak izateaz gain, instrumentu txiki honen maixu bikainak izan ziren. Roberto Etxebarria, Rufino Arrolaren ikasle ohia, gaur egun akordeoi diatonikoaren interprete eta irakasle da. Robertok nekez ahaztuko ditu jasotako lehen ikasgaiaiek. Ni hasi nintzen ikasten Rufino Arrolaraz, eta, niko bitxien jaten, aurretik tekladun soinu ikasten hasi nintzen, eta orduan da, danazan partituraz eta holan, eta joan nintzanean Rufino gana, batetik bera niko adinean sartuta gotea, batetik 70 urte edo gehiago ikusituen bera ja, eta ikusi nobenean, zean niek etxiko duzten, bera nere horrean jarri, hartu soinua, eta bera kopiatzen, egin nobenik, hau da nire azkena. Urtetenan klasetik, nekaute. Ze izan zen, beran aurrean jarri eta begiek zur, atzamarran handi mugitze bazen. Irakasle zahar hauen garaia, Gipuzkoan trikitixa piezak desberdinak zirenekoa da. Gipuzkoan alegia melodia zen nagusi. Bizkaian aldiz, jotzen zen edozein dantza pieza abesti batez laguntzen zen. Kepa Arrizabalarak horrela gogoratzen du. Iraite jote normalen beti kantu egaz. Guztiago, beraria demaz kanta diotzen. Pasillo joten dago esaten gara, abdestu ezkero. Eta fandagoak, kanta barik esan, fandago joten esainak izenak, esan inoz fandago hori jo. Zelen Bizkaina fandagorik eta porrusaldarik esan, existiten ez esan, astireko eta harineko. Hara ez esan, abestute. Atzo, gaur bezala, irakaskuntzara dedikatu diren denek oso kontutan izan dute zer irakatsi behar zuten. Euren lehen notak, fandango, trikitixa, harinarin, porrusalda, kalejira eta abar luzea izaten ziren. Fandangoa da, letrarik ez daukan ritmo bat, 3x4 ritmo dauka, eta orduan izan liteke ta-tra, ta-tra, ta-tan, perpetapeta, tra-ta, tra-ta, taran, tararara, tra-ta, ta-ta, ta-ta, tra-tarara, ta-tra, ta-tan. Izan liteke fandango bat.
bueno, trikitisa bat, edo, bueno, hemen trikitisari deitzen dutzu baita jota, ez, ba, osatzen dabe, parte musikala izaten da 32 konpasetakoa, pero berari lotuta dator parte kantatua izaten dena 27 konpasetakoa. Ba, horrein joko dugu trikitisa bat. Ainarin baten, osatzen den ainarin bat izango lehike, ba, bueno, fandangoren antza hartzen da apur bat, hau da, erritmo aldatzen dela, fandakotik 3 biderlokotik 2 biderlokora etortzen gara, eta, bueno, ba, berdin konpasak 32 dira parte bakoitzeko, eta horreko 32 konpasak, ba, bueno, parteak alkarri lotzen doaz, eta normalean, ba, bueno, arinarin batek izate ditu 3 parte edo, eta bizango lehike arinarin bat. Gero da, porrosalde da kantate. Aizen lehige, akoratzen bat atoen zenidea, zarratik buru eta gero horretan da. Marca de monillo badago munduen, marca de monillo badago munduen, porque para el gutiñe que gallanen duen, ay oienen gallanen duen, marca de monillo badago munduen. Gero da beste bat ez du lehenetan, izan dana biribilkete edo pasakaia, ez dago, biribilketea da beste martxa, bere bai, horre, bere bai, klasez gota gotoz. Horre egiten da, abestutze eta abestu bat, bai. Laurogeiko hamarkadatik aurrera hasten dira sortzen, Euskal Herri osoan agertzen diren eta trikitisaren edapenean funtsezko zeregina duten eskola, akademia eta ikastetxeak. Aurkiritzakegu halaber, ospe handiko soinujoleak akademia propioekin. Martin Aginaldek Bilabonan duena kasu. Bertara, dozenaka ume joaten da euren eguneroko ikasgaia jasotzera. Nik akademia hau sortu nuen, txapelak irabazi berriak nituen, oso ezaguna nintzen garai hartan, ez zegoen beste eskolarik, eta hasi nintzen klaseak ematen etxean, Larraulen, Elizeki basarrian, erretzan basarriaretan, eta gero animatu nintzen, hemen lokal bat egostea Bilabonan, eta pentsatu nuen eukilezakela niko azetozio. Eta hortaz aurretikan, zalotzen ere ematen ginen klaseak, hango jendeak eskatuta, eta hori izan zen arrazoi bat, eta gero nik ikusi nuen, erromiretatik ibiltzen gina orduan, despeidak eta erromireketak pilo bat egiten, eta nire, hori bidea izan zitekela, eta benetan, ondo ateratzen da, hortatik bizigira eta hortatik jarraitzen dugu.
Metodo zaharretatik aparte, Martinak bere metodo propioa sortu du ikasketa errazteko. Numerozko metodoa, antzinean, etzen ezerre, erakusten zen aurrez aurre, eta numerozko metodoa, ditu numero batzuk, nik atera nuen hori, oin dela masea emazazpi urte, eta orduan, akortu zitzaim, hor jartzea, 23 botoi dauzka eskubian, eta bat bi hiru lau sei, 23 arte, eta lehenengo digantzen, fletxa bat itxi behar baldin batzen auspoa, fletxa bat eskubiko aldera zegoen, iriki behar baldin batzen ezkerreko aldera, eta hortik antzean, gero bajua jarri bertzan, da nahiko lana eman zigun horre, baina azkenean lortu da, ez da oso musika espalin bat zautzen, ematen du bingo bat dela horrek, baina musika gero pixka bat launduta, kantatuaz, edo soinuarekin joaz, solfeoztakin jendearentzako aurrerapen izugarria da. Egun ikastola askok sartu du bere eskoletan akordeoi diatonikoaren irakaskuntza. Esperientzia ezberdin guzti hauek, Trikitixa euskal geografia osora zabaltzen lagundu dute, eta zalantzarik gabe 21. mendeko harrobi hoberenak dira. Baina hemen gertaturiko hedapen fenomenoa Italian ere aurki dezakegu. Italia da instrumentu honen sehaska eta akordeoi diatonikoaren fabrikatzaile eta importatzaile handien lurraldea. Piamonteko eskualde honetan, Silvio Peron arduratu da melodia zaharrak berreskuratu eta hauek zonaldeko gazteenei pasatzeaz. Irakasten hasi nintzenean, deitzen zidaten lekura joaten nintzen. Ez ziren ikastaro antolatuak. Baina azken urte hauetan, soinu txikia izugarri zabaldu denez, 2 edo 3 urte eman ditut musika eskola honetan irakasten. Baita Robilanten eta Limonen ere. 41 ikasle ditut guztira. Noia, feu, tranquil·lament, no hi ha pressa. De totes maneres, vaya cadira que té aquest, no? Eta Katalunian lurralde osoan zabaldu ondoren, izan da Frantses Marimon bezala irakaskuntza metodo propioa sortu duenik. Hemen ikus dezakegu bere taldearekin. Bertan, bera arduratzen da akordeoi diatonikoa jotzeaz. Soinu txikia jotzen ikasteko metodo bat daukagu. Garai baten ikastaroa prestatu genuen Pirinioaldeko jendearentzat. 4 soinu erosi eta ikasi nahi zutenei utzi genizkien. Ariketa batzuk ere prestatu genituen, baina ez mirariak egiteko asmotan, ariketa soilak izan ziren. Jendeak gustora hartu zituen eta jotzen ikasi ere bai. Orduan, liburu bat idaztea pentsatu nuen. Bertan akordeoiaren historia labur batago, ariketa batzuk eta inguru hauetako aire doinuak bildu ditut, jendeak ez ahazteko eta soinu txikierekin jotzen ikasteko. Metodo honek kaseta ere badu, ez musika dakinarentzat edo ikasi nahi duenarentzat, laguntza xumea da baita soinu txikia jotzeko gogoz dagoenarentzat. Mende bat baino gehiago pasada gure lurraldean agertu zenetik, eta Trikitixa da Euskal Herrian indar handienaz errotu den musika popularra. Bere soinua dagoeneko gure kulturaren osagarri bat da, eta munduan zehar euskaldun izatea loturik dagoia da Trikitixa eta panderetak markatutako erritmo nahastezinari. Erromeritatik jai politikoetara, menditik irira, isiltasunetik belodromoetako iskanbilara, Trikitixa gure herriaren azken mende terdiko historiarekin batera garatu da. Historia hau gainera
soinu txikia edo panderoa joaz airea bete duten ehundaka gizon emakumeez osaturik egon da. Eta baita ere nola ez, beraien erritmoaz dantzatu dugun milaka eta milaka dantzariez. Guzti horietaz, laster hitz egingo dugu. Tekitixaren magiazko mundura itzultzeko aukera izango dugunean. Agur!